zu jantzitxe Zu kafienik ez nie Nik inbernu zu zerue Zuk txitxarrunik atune Auten beberu emote Eungo atxigua zemanken Eungo atxigua zemanken Eungo atxigua zemanken Auten beberu emote Eungo atxigua zemanken Auten beberu emote Eungo atxigua zemanken Zaeteta, iepa, gabon, zenbol! Iepa, bueno, preskura aliatu zaigula! Bazan gara ja, azarroan dudaran geundele ematezun. Armasutik gauzak ataten hasibikoa, katarroik ez atrapateko. Nik ezautzet bat, poltsa berua prestatzen hasiana, etxian batetik bestea ibiltzeko, Poltsa berua alde bate utzita, barrenak patxarrekin bihotzen juna, Egualdik ez berbetxi baino gauza tontu horik sumailua! Desea jundiarrik ez, milagros libratzeko! Ai, holako kalaminalei! Egitea esan, nahiko mosolu dozan bai guego xemiel. Nola esaten da, mila gorri eo mila kolorau. Kolorau! Barkatu, badakizu norritzan zen, Jesus? Hagin gozut ba, argi izango dizut. Martinez diru junentzako ere, gaurkoak, balioko dio. Martinezik. Zuzo, baina ikusi hori bezeru etorri eta iseskatu bai junde. Eta laugarren bezeroa da etxerako eskatzen dula, kara. Baso oso pentsabiko. Naiara? Utzi emakume horren gona hor mesedez? Barkatu, Txofer, noiz aliako gea Lurdesan? Ke ba, milari bat eskatzeko txandi hartu duzu ala? Bai, bat eskaiatu zu bezalako gizonak eliminatzea eskatuko da. Kotxeuek. Aizu, aitu izeuen, guk febia badeu, gure herrin bada bat, hanka moztu da berriz hasi zaiona. Antzelmatik aia baiz? Ani esan zinen ba, protezina jarre. Kuesti. Ai, Carmen, ikusi alde norten txiburua onde jai. Hola, juna, ama berriñak, behi bakarri behituko jola pentsau, Ai, kabasa. Nila jondan. Kontuz! Permanenti berri zein jakateta. Barkatu, ez zantziot ikusi. Marion kontrako txiklea gartzea astu zaian. Lasai, neska, txoferrak izango izoze. Kongo nao. Zaz, Maria. Oi, balantzak, kontu bizkatekin konduzitu, Ondiozga martxan jarri behin ja. Mariontzako baldak ez uzoze. Oi ez, pastillan bateo, botaka hasi aurretik errimedion bateo. Hai ba. Eskerrik asko. Hartzan, txoferrak eman zion, hitzat, bilotzetik. Behirua zion? Ezin jozu ez zaratak itxiata? Sustuan eska. Nire maleta kamila ordintzian. Eta kamisoia egan. Eta negan juntan gauza roxa bakarra ire txekia den. Beira jo, erlia loretan bezala.
eskara. Sentitzen dut, baina maletteru ez da ondo izten da... Hola, lurde zeaino gutia peligrosu da. Eta etxera buelto biakoa. Maestros, lurdesea junbiarrik ez, milagros libratzeko. Hau, guazen magiko, egun osoan txistiak eten egongo teia. Balaike, zure horreotezea egun osoan txakella esaten. Olantxe gustaten gaztan niri, gauza garpeire esati. Ah, banekane? Ile horrezkerra horrek zarrago ite izo. Tranquil, esan nahizun guzti izan gara egun honarak eta ez dakat inoaz azarratzeko asmoik. Ara. Baneria. Bai? On? Bale. Agur. Zen joa telefonu lako ordutan? Antxon, bukatu dutela. Patan erordea espliko eta kutxibia buelto nahi ditela. Ongo zabizar gizona. Ez, ontxe joate izango da honena. Ez utzi biharko gaur egin dezakezuna. Atxitxe, gupak hau etxin olako kutxiloik. Ez? Hoi aitzak zen, ordu hontan etxetik alde itxeko. Maria Gracia, te hago para me encanta la simpatía. Sobre que frutua. Oye, miel. Oye, la disgusto postasune. Santa Maria. Gu kalde una indeu ba. Pentsa, alao dalako ren doktrinare letu jo, oain modan daola tarrosa. Barai. Baina honek ez dauen beran eskuna guana. Kontuz, Rosa, kontuz. Berzea kauko zuta. Gizona behin bakarrik akatzea, Manik, bizi baleo, usta berkatu garauket! Zuk alde honai behitu behio zu, Rosa. Oain soltera bizimoa eitiko montza, de berrize? Goizetan horren bokaigua jartzea jaiki beharrik ez? Ta benitorrea juteko, primeran. Akaste morrosko ati, begila botatzeko ere aukera! Bai, egizera. Baina honekin usentionek ez da laga ez da txakurtxiki behapez. Testamentu etxiaztuakon. Donez gizonik ez ondasunik. Ai, olako kalamidadei! Egitea esan, nahiko mosolu dozan bai gue Jose Miguel. Zu! Edo zeinek ez dutza mozolu daitzen nire Jose Miguelei, Nau bakarrik, ez ondo! Aizu, eozin egestu ne gizona jotzen, Nik bakarrik, ondo aiozo! Ta zein dut panikoain? Ez da hori inbiko genduken, Ez naba pesiur. Baina makumia, zerrekazu da galtzeko? Ez errez. Bueno, aizue, errespetu pixkat, Disgustu harraman diota! Tranqui. Datu arrazoi dakazue. Buruan dialaku. Amintxeukiko ganeuko txe, garbitxoen ganeuke. Garbitu ez. Zue senarra zana nola berpiztu da, oin antolatu behar duna nota joa etorria horretik. Zen egingo hildakoan planta, ikalanik. Importer betzu negingoet, planta egiten zu baino bia, naiz? Zuak azun koloreak intxanti, nik uste domena aitekiti izangoala. Eta, zuak azun arpegirekin eharki asko ingozu hilakoana. Gixera, zu nire Jose Miguel inusentine, itxura gixera kasu. Aizu, Rosita! Ezki honne gizonai inusanta daikua, Bueno, pakia, berdo. Bazen gora, ez dena preparatzea. Nekenen, atea eskar!
Zer dau? Bakixo ordo txarrara lagoazemak ikusten duten gata. Bai, batean bat galdu desue, ba? Etxik izatezu ba hori. Fermin ikusina portalian. Beste batekin. Antxon izango zan. Pata negra mosteko kutsillo kartea torrire. Yeah! Sokorriton pata negra. Gito? Bai, han zitxo denan iskinien txakurarra emia ibezela peatuta. Belarrera kontu txikik esaten. Bueno, bego, Kontuz esatezunakin, Ire honeako, non? Emazti, izaten beti azkena enteatzen da ire launa izan da, arpeire zenen minan. Ziurzaz Fermin eta Sokorrito karrea zegoazela? Sokorriton eskotian sartuta ikusi iskinetan antiojuak Ferminenak itunan, Ez zion dudaik. Bueno, Jose Miel, parkatu, Jose. Bagizu ondo zezan bizun. Pineixak, Baserrixe, Mercedesa, Seat Panda. Bai, Rosita, bai, etxia eta todoterrenoa eta dana zue izenian jarrikotzeko esango jo. Ai, da, koñati biziran, hori, Riojako etxibe bai. Baina, etxaipe utzi berra dezu mailuxa? Zu, gizona behin hiltzen da eta aprobetxan berde. Bai, aprobetxatu biharra do. Arratxaldeon, soziet esatea haitik. Atzaldeo, dota izkozalde. Bai? Atzaldeo. Naixan ebanik, zure premiliz badauke, baina... Ixon azkanetan data... Gauza kondolotutela gana idu bera juna horretik. Noski, gizona behin bakarra hiltzea eta gauza zuzein behar dira. Behin bakarri bizega eta... Oker bare... Ez alperregitzein, Gorde indarrak, testamenturako. Ia, ba. Nik Jose Miel Agirre Zabalaga saldua... Barkatu, Agirre Zabal. Agirre Zabalaga, Agirre Zabal. Ba hori, adinez nagusia... Bueno, hain nagusixe bezan, hain nagusixe bezta. Utziko aldia, zuni lana nego bakar egiten. Ea, bla, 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 bla. Jose Miel, nori utzi nahi dizkiozu azure ondasunak. Berbaizun gizona! Bai, Rosita, lasa. Etxia Rositai. Seat Panda Rositai. Pintxokatxua Rositai. Batza eta txiko tresna guztik Rositai. Mercedesa, pinutei, terrenuak, eta gainontzeko gauza guztik, ne azken unetan onduan izan ditudan Petrigilu eta bere familia osua utzi nahi dite. Eta Errioxako etxia. Ongi, oso ongi. Firmatu hemen, Jose Miel. Hor bitxe, gehi. Listo! Txarri badari jatua! Zai emakumea, hile ingo duzuta! Ke ba, gizona behin bakarri hiltzea, eta hoi aprobetxatzen jakin beharra do! Ba, ez hau zen ni jendia, udaran daneun, igorigon jantzite biltzeianak. Batzuk berezko berotasune dauketa. Oantxe, esan ez egila, ez hau zen ni pertsonari bat berezko berotasuna duenua. Zer zazate, nirabla. Ba, oixana, mainokortan asteuntako komerik. Hoi da, bitu, zesan zuen mainokortako aurreko hastian. Bizi hoek hainbeste diru eraman da, hasi beharko dugu banatzen propaganda. Buzone atzegondu hau, lan hona omen da, baina laren aia honet iganen barranda. Bai? Eroskiko propaganda. Nik lidelen eusten ez. Bai? Jamundioren oferta gagazu, eurano, 2 euro. Vegetarianoa naiz. Vegetarianoa, argi izango izut. Pudu da berdunaz utzita azun utxuruz jatun zertorrutu. Ongun bai, zozu lertutzat. Arrautzan zozer. Ikusleke bai, atxu jendia bialitako erantzunak. Porrupa duta hatzia, eta abikuzu hoze. Baizea. Gure atzen kastanet oso tosuk zaudek. Berri repetiukot. Gure atzen kastanet oso tosuk zaudek.
Lista. Puré de verduras utzita, hasi itxuraz jaten, xerra eta arrautze. Bueno, eta bai jakintza zeinek eman gotxun. San Antonioko erroskilak, eta Guggenheim Bilbao jatetxian bi lagunentzako afai ehar bat. Elordi? Ja. Redoble! Ya se te guiñado, ¿está? Ja ba, buelta pareatzuk. Baijuala. Ja ba, eta gaurko irabazlia, Edgar Azpiazu! Zorionak, Edgar, eta disfruto sarillaz! Eta orain ikusi aste hontako Mañu kortan aventuria. Mañu! Latigola! Orain ere izango da bego zepita, orain ere etorri da egiteko zita. Egunon, jauna. Kriston sandalien elizakoa gara. Barkatu, baina ni deportiba ibiltzen naiz. Aio. Barkatu. Fededuna zara. Fededuna ez, ni federazioa. Bertzolari federazioa. Barkatu, badakizu nor izan zen Jesus? Hagingo ez ba, argi izango dizut. Ni baino atalde handio gobernutuzun atzaia. Beno, ze, argi geto zeizue. Ez? Ba, erne, berriz bai joata. Baino? Argi izango dizut, ni baino atalde handio gobernutuzun atzaia. Bueno, dagoen zuen txanda, hartu telefonu bat deitu, 942-01-5 edo bestela? Bestela bialdu email bat, guasemankabilduaitv.comera. Eta asteotako sareia zein da, iraola? Venga, iraola. Zerdan. Zerte da, San Martinetan sobratutako 3 onki! Beti sorpresa gengu, algain. Samaniegoko baigorri upeltegian bi lagunentzako bizita eta baskaria. Ja! I algain da, niko txaitia baltzakat. I familia egineko jau. Oi, ama! Carlos! Ai, Maider. Zemuz! Ondo? Hain! Erropa batzuk ekarri ziztut Martxelentako. Nahiera itxikia gelditu zaizkio eta... Eskerrik asko. Martxel! Martxel, atea guaitxe bertan papereratik ume hori! Dan, lavadoratik pasaizkizut osake lasai, Begira, ze txaketa polita, Bai. Probatu jozu? Venga, probatu jozu. Martxel! Martxel! Martxel, etorri! Tos baitia, tos! Probatu txaketa! Martxel, etorri! Beitu zen txaketa polita! Etorri probatzea! Etorri ordia! Martxel! Ai, bai. Zerrez. Begira, uste polo polita, Polako hilduakin da. Naiara, Katiuskatik ura ezean, Negurako, aproposa. Bai, oso polita, bai. Martxel! Etorri probatzea! Etorri! Maiderrek ekarri sujertzia! Beitu zen polita dan! Etorri! Bueno, lasai. Ta galtza hauek nik uste bere tailakoa diala, 2 años. Bai. Eta behiz, hau ikeragarri pila gustatzen, behar zegertxea. Dancing with my friend. Naiara, utzi emakume horren gona hor mesedez. Barkatu, Ai, bai. Ai. Ze, politia ez da, Carlos? Hala da. Politia ez da, Bai. Segi Martxelekin. Beira, bakizu ze pasatzean, Martxelek ja jertxe pila bat ditula eta estimauta do, baina ez dizkitzut hartuko. Baina nola ez, Baina bere tailakoa data. Ta markakua, friki neosinun, pentsa? Bai, baina... Koloria, Bueno, venga, hartuko eskitut, Maider, eskerrik asko. Danak aprobetxatuko ditut, Hoixe, bestela dala basureta joan bertzuen? Basureta, mesedes, Maider, basureta. Hori pekatu elitzak, Oi, Carlos! Hala, bueno, guk martxein behar dugu, Bai, arki. Bai. Hala, bueno, diarra ikusiko gea, Bai, aio, eskerrik asko. Venga, Naiara, guazen! Martxel! Agur, Martxel! Martxel, gure baguaz, Martxel, guazen! Guazen, Martxel! Guazen! Goz!
Ne sufritu teinati jola ikusita. Bakin, gizonak beti bilatzein egan hau berria. Naure, agarrak ipine, naure! Nakana gaiazte gira! Gainea, korritokin. Nekane, benetan pentsatze alden Fermin beste emakume bat ikusteko zaiola. Zuz, esango zuba, zemia defenditzeatik. Esan dezu oia juteko ordua. Bertan gainea, entrada bertan! Barrixo guztin aurre! No, ta, nola, esan behar dion nala bai dibortzi joana? Dibortixu? Baina lehenago Fermina ez berben bikotez? Ez dituzu barkatuko ez da? Idurreaz berben birdu, telefono dina itzean nu. Nekane, nik launduko inata bokatu abilatzen. Pakitan alabak bufeta iriki berri jadin, gaizti xamarra baina mezilin. Idurre, ez dakizu ze pasada. Ama negar zaiatzea. Potxa bat, ze pasada? Tragedia pasada zuen familian. Oan txekatxiko gea. Jun bai, jun lasai. Ni hemen txegeatuko naiz. Bazen bai ikusten. Txantxibiri, genbiltzanian uarteko tabernan. Xabir bakatu zer, txantxibiri. Etzekiat, baina politiak. Earki gatxik zaleok! Zer modu zaudete hemen txegaude Josean Tolosa eta biok, aste honetan ere zuen zerbitzura. Gainezka dugu ordenagailua, Segi bialtzen, segi lasai, guk erantzuna emango dugu izan ezkero. Oide, Xabier. Eta aste honetan bialdu ziuek, eta aste honetan Latasako Iraitz Rodriguez bialdu ziuk, eta esate ziuk etxetik alderi omendik 31 urtekin, eta bakik xerra tarautze jatez potrotan jomentzen, Xabier, xerra tarautze bazkaltzeko, afaltzeko. Xerra tarautza goxua da, baina egunero, Aspertutek, Xabier, aspertutek. Martinez de Irujuri goza ere pasatza joan, etxetik alde indik, eta, bueno, Martinez de Irujurentzako ere, gaurkoak, balioko dio, Martinezi. Eta horretik, esate ziuk, 5 minutu nola zehose azkar prepatuta, ondo afalduta, ondo bazkaltzeko, haber ze prepatu lehiken, eta horretik guga pentsatu ju, dana lata asuntokin ikia, Bida batean egiteko menua gaurkoa. Bai, lanetik etxea jatzei, eta neskakin gatu eta 10 minutun jamardek, eta ordun tak, primer plato, segundo plato, eta postria, Dana batea, 6 nigo jo. Earki horretarako, baino Marian jarri dugu ura, berotzen, eta, bueno, hemen txerazkagun latak, Josean. Bai, oidek, aurreneko nik pentsatet oso egoki izatek esparrago maionesakin, hoi aiden prepatzek, ikusi beznik etzen, Xabier, bitu, tak, latak enduko esku, esparrago aurreneko plater itxuroso bat jateko, Bai, hemen jarriko dugu. Hemen jarriko esku, bale, ondo, ikusi Xabier. Tak, aurrena ude pixat hemen nik enduko ju, eta, geho, platera esparrago batzu jarri. Ezer zikindu gabe, iraitz, lasai. Ez. Ta, esparrago katazet jo, bitarten iraitz, baukek jartzea, adibidez, barrun lata, baino Maria jartzet juk. Zenbat minutu? Ez dakik, igual da. Bai, 5 minutu nola, jain da. Hori da, oso ondo, modatzela izatzaparrekin. Bai. Earki ba, oantxe ordun maionesa hola pixka garroketan. Nahiko Xabier, nahiko, honek esparragosko maionesa berren, maionesa esparragos inoetek eta. Hau aurreneko platera, ja prestatuta zeok. Eta guen, biharrena prepatzeko, Xabier, hemen prepatzen naidek. Biharrena prepatzeko ez, prepatzen naidek. Hau ja? Bagarruna. Oidek, 5 minutun hemen euki, eta hoi ja, ina ongok. Eta go postrea falta jo, Xabier, postrea behar dik, fruta, gozoa, beti zehose behar dik, tarteko zehose. Hala ere, prestatu ingo di hau, alegia, hau atea. Baina hoi baindik itxiko zeu, Xabier, uzitzak bixetan. Egitea, hau zea 5 minutu. Orduan, hau ikitzen erresaik betu. Plat, Ikaragarria. Hau atzatiatzek, hola? Oidek abilezia, Josean. Bai, Xabier, honai, tenedora behar diomen. Zulu, zertako de, Josean? Pinana? Oi, ez egit. Nei dozena bat olako sartzen zizkia, Xabier. 23. Bai, betu. Tak, pintzakin hola hartu. Arribile, Xabier, arribile. Josean beti bere humore zehara horrekin. Bueno, eta, melokotoia ere bai? Bai, melokotoia ere bai, ibizelakoa, Xabier, melokotoia, hemen ikuste ju, tak, puska bat hartu. Bai. Eta, hau, dek, bazkari kompletoa, Xabier. Bai, eta proteina aldeteketan, nahikoa, iraitz, Postre amentzekau, eta latakin nindakoa, esparragok eta fruta. 3 minututan indeu, ez zikindu gabe. Eta, hau falta zaiuk, baina, hau plateran ikusi aurretik, osagaiak, esango eskizau. Bai. Esparrago lata. Babarrun lata. Melokotoi eta pina alnibarren. Eta, Xabier, hoi prepatu nahi ez baldimak, ama iskau tuperbarea. Bai, hemen txedakau tuperbarea,
aman etxea jun, eta ama balda ez sobran bateo. Bai. Eta etxea eman. Kilo terdi pasta prepatuta, arroza, xerrak, eskalope, dana hemen sartzek eta etxea bialdu. Oso ondo. Eta bain badarunak. Bai, Xabier, a ber, oika prestu mandia. Ina gotxuk? Bai. Zaderga, iki? Bai. Ikitzeko potxoi baldin maukek? Saiatuko nauk. Ez inbiet. Xabier, esan, ikitxa esten egez. Aspaldi ondak ikitxa esten egez. Nahin, etxerriko medela jamardek. En fin, bueno, saiatuko nauk. Hau ja berua ziok. Baitu, gaina, modu berezi bat egin dugu. Adiós. Oso ondo, Josean. Bello, Xabier. Oso ondo, txukun. Ez zikindu gabe. Oitek eskapada eitekela, Josean. Earki. Josean Tolosa, berriro ere eskerrik asko. Iri, Xabier. Iraitz, zehose bat duzu jakiteko. Eta zuek hemen ez dugu ezer botatzen. Hemen ez dugu ezer botatzen, eta latak ere ez ditugu botako. Zeingo latakin, Xabier? Bueno, esolan batean jarri eta karabinakin tirua bota. Oie. Hemen esolaik ez dugu, baina kamaran jarriko diat. Balina da zegatemen. Hemen txeke? Jarri da, Xabier. Hemen txe, seriuz ez daik urtxe? Seguru, a ber. Asmatu gualdek? Ikaragarria, aurreneko tiruan bota. Xabier. Haundia ez, Josean, haundia. Baina txantxango riagatu xitnik. Izan nuntxa, erarkia xizaleok. Egon gatxik. Ai, kendu paratine dio! Boa, txabal, zein presio egiten duen ama neharre zentzutia. Baina, 50 urtetik gora neharri taldu ba, jendek. Idurre! Ama! Ez neharrikain nerviosa jartzen naizta! Nekane, itzat gorre zangoen da, aldenik esatia. Oi marroia idu, usteet aita hiltzaizulan. Ala, ama, abeste gertatzea. Atxetani, divertixangoa. Abdiz guztua. A ber, baina, dibortzia zeatik. Zuen atxa, sokorriton jardineko tentazioan eroi da. Ama, atxa gadarra jarri izkizula. Bueno, esplikazio batean guan fijo. Barkatu. Karraka zaleok, ongi etorri, karrakara. Joseba meikuak emandako pastilla hauek. Ez ditu hartuko, eneiz pilatzen, batasan oso horrekin. Nejeran nio emango jet. Tori politxak. Aba, Luisa, zer dioik? Joseba meikuak emandiako vitaminak, nahi alditxun probatu. Ez eskarrik asko bestela Tour de Frantziako baino okerrago bukatuko eteta. Aio, Luisa! Kontu begillate binerri! Que chica. Klaka zaleok. Ongi etorri. Klaklara. Jesus ama. Nahiko maskado horrek emandako vitaminekin nola hazian nejeran itxuga. Zer da hoi, Maria Luisa? Joseba meiko sistrin horrek emandako pastellakin ara nola hazian nejeran itxuga. Ai, naroa. Zein goñatoa, hain. Aio, Luisa! Kaskurrio! Etorri hona! Lurdesko kameluka garrizkizu! Gozeman! Bar Lombra. ¡Manda potros! ¡Se la mandará! Eskazoikein, hombre! Bueno, zei pinikotzut. Begira, lau pulpurrazio, bitxipi eta leikon grelos bat. Lako, no, me lako! Bueno, hori. Baina eramateko, Eruteko noa. Etxera. Bai, bera, lagun kuadrille bat biltzen geha beti ostiralero eta beti kanpoko janaria eramaten dugu, japoniarra, txinatarra... Hemen ez dakago itxurek hori etxeko. Hemen eskatutako amintxe jaten da.
Bueno, orduan pizza bat emila joan berko dut. Eskerrik asko. Hombre, Para un momento. guazen mank, que gamberros. No. Baina hau ikusi miren, Suso. Baina ikusi hori bezeru etorri eta iseskatu bai junde. Eta laugarren bezeroa da etxerako eskatzen dula, caray. Baso se pentsabiko. ¿Qué quieres? ¿Que empiece a repartir pulpo en bicicleta? ¿Con qué freno? ¿Con tacón? Lastaion pentsaten. Repartidori birdoz motorrakin. Hauzun zein eta auke motorrak. No! Makulada, zer moduz? Gaizki, Juli, gaizki. Ui, oain bisemiek ez ezkipa lanik gabe gelditu. Juli, Inmaculadaren semea! Aizu, nesemiak ez du ezerrin, gau oso etxean, egon aitzea dezu. Lasai, Inmaculada, lasai. Zu, Inmaculada. Zaban, zure semike nahiko leukie geuaz biharri nazi? Janari banatzaile? Nahiko ez du eba? ¡Ay, cuidado! Fabio, Carmelo! Que no! Ai, ¡Ah, la vez! Ei, ai, gue, Juli, lan eskaina izuela, Lana? Ni paso. Paso eta paso ondo. Bueno, noiz hasiko jo da lanian? Ba, gaur bertan nahi barabe. Nahiko ez du eba? Ikusten ari naiz, Juli. Telepulpiño. Eramaten dizugu janaria con moito cariño. Barri, ordu moen pasako nago etxetik, bale? Venga, bainarte. Azkeneko aldia auskalo noizuan, zenizerua eukan txerrien tonuan, konturatu aizeta garaia bauan, omenaldi hauitzat eskerron moduan. Omenaldi hauitzat eskerron moduan. Hala, emutzutu rektoruna. Juli! Marlon Brando, esan? Telepulpiño, esan? Bai, etxaruten dugu janaixe, bai, oso bizkor gainea. Bai? Bilakon da empanada bat. Marchando, 2 de la con e una empanada. Venga, a ver, rapaces. Fundamentuarekin, venga. Kaskuk! Ustetako. Para la cabeza, ¿para qué va a ser, rapaz? ¡Ay, qué despistados son estos rapaces! Baina jente hona eta bihar gine. Ai, Suso, martxan dakau. Gero nego exixo barrixe. Telepulpiño! Telepulpiño esan? Bai. Lau pulpo razinoi eta 3 empanada. Ederto! Marchando, lo de pulpo eta empanada. Juli, fóronse os dos co mismo pedido. Serán inútiles. Juli, descolga ese teléfono que eu a estos os mato. Baina honek alperran dibixok nuzarturi baine. Suso, zemuz neumiak lanian. Lanian, dice, Juli. Ondala 3 ordu terdi urten da beta ez ditorri. Oengoan bai. Giltzurri lapurtzeko segustatuko zituzten. Giltzurruna tendrá que ser bai, porque os eso difícil lo ve. Suso, favorez, zuk ez tekizula zer dan ama izatia,
Deitu ertzainei! Leon, ez deitu! Baina. Pero mira que cuadro pa una madre. Ui, netxeko bizipusak, baina. Jakin lekezue bizon nun kristoneon zazen? Lan hor dutize, Oe, eske, emandako elbidea urrutizion da tren etxeten ongea. Trena? Ba, eta gau voltatzeko, azkeneko autobusa itxen behar izan diot. ¿Qué pasa con las motos? Nola moto? Guain dela 6 hilabete karreta kendu zilela eta bilei. Bakitxienez emon pedidun diru, kaji bete birdeta. Ba, digut ordaindu, Karo, esan digute bat telebitzan bezala. Pedidua berandu aldatzen banima, ez dutela ordaintzen. Claro, Julio, ez dutela ordaintzen. Bueno, bazuen lasai hemen berehala kobratuko duzu. Ba, kobratu esan dezuna, Toni, autobus eta trenian biletia, 6 euro. Eta niriak, 6 biderbi, 16. 14, imbécil. 6 biderbi, amabi! Azkarriak! ¿Qué pasa? ¿Que ahora tengo que pagar los 12 euros a estos mangarranes? Mangarran? Mangarran zu izango zea, Nese miek hemen azala uzten da zue bronka gainea. Desaprensivos! 6 euro! Si hubiera puesto una churrería en vez de un bar, bastante mejor. Ah, pedido ez gatzula, ja? Ba, behatu, etorri una xeta mentxejan, koño! Bastan! Bueno, Idu, guraso separatzeak bere bentaja dazka? Bi paga, bi etxe, bi oporraldi? Ta bian ez bazkaldu beharko ezu? Gaztiak eta esain gaztiak. Sorpresa txikia da gazuentzat. Oye, zuzela nauz hartze zauna etorte! Ama, tranqui. Atia, egile alda sokorritona. Jakin aldezue, sorpresa zen ba? Ke eskaro! Gaina aiteta zemia konpintxauta! Bueno, Fermin, aklaratu zazu hau dana, bestela honek daila zenbateu? Nekane, elkarrekin damazkin urte guztiak eskertzeko opari bat erosi izut, eta sokorrito lagundu dit elegitzen. Fermin, aniversazio ez akordasa. Ez zailo, Ineska. Ta ez aioan etxiakin igatuko izela. Ixo, benguagatik! Hori. Fermin! Hala, bota hoain, gauza konpondu dienez, ea ikusten dugu, guazeman bukatzen, Mira azul! Mira azul! Mira azul! Mira azul! Mira azul! Mi colorado! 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 Aizu, barkatu, baina horrela ezin de jokatu, ezin eskoa da. Ez dute zuten bakoitzen belarreko mine matei. Barkatu, gizona, bajusia gutzen dut orduan. Ez da hori, mil kolorau. Bien, ez da kolorau. Ta ni urdina aldi banaiz zuzartzea, orduan. Kolorau ez behintzat, euskeraz gorri esatea. Mila gorri. Mila gorri, favores, hori ez duinok esaten da. Naezuna, baina mila gorri esan arte nien ezkantza bultatuko. Eta ikuslegoa, asarretin goituk, eta puruoikin eozak gauzuteko kapazituk. Nei bost. Ez eta ez. Bazio ze pentsatu argo ju, ze bestela nahi isostarren efektua jungo zaiak ja. Irtetzeko tokian tokiko zalantza argiketa zerbitzua. Zein da zuen zalantza? Nola esaten da, mila gorri eo mila kolorau. Kolorau estatu batuetako estatu bada, eta bere hiriburua Denver. mila gorri esan behar duzu. Apora, mila gorri, bueno, pilotan kolorau esaten da, oitura da, esnatu berritan pizkerra botatzea bezala, oitura. Oida, dutxan pixet ja bezala, oitura. Ez da kasoike, hoa pilatu egin ezin duzete. Mila gorri. Zu iso, erroa zurea da, hau eramateagatik. Ta zer eman berko nuke ban, julajop bat? Ez da julajop esan behar. Uztai, zirgil edo zirrindola baizik. Eta orain itxo, koloreen inguruko hausnarketa sako batean murginduta gaude. Baina askar ikusleak hortzak erakusten ari dirat. Zalantza ditut, Bartxot. Ideia bat otu zait, horrela ez dugu arazorik izango. Kolorau esan aldezaket. Inolaz ere! Orduan? Hau ez da serio. Beste pelota ja parrei ezin eutxita dauta. Ixo, ta hasi jokatzen. Mila estampatu motaduna. Gartxot,
lan eskerga egiten ari gara Euskararen alde. Eta pilotaren alde, jauna? Ze, apostu egingo aldugu. Lan ordutan gaude, gatxot. Aurki ETV baten... Gantza pixka egin beharko dugu, Bi bixeraz, gantza gure gantzitu da. Time of my life. No, I never felt like this before. Yes, I swear it's a truth, and I owe it all to you. I've been waiting for so long now. I found someone to stand by me. Arrapa hau esterrin, lapa talandakanda. Kopeka estarrin, Josema Ahari. Botadik esterrin, Inaxio Jaurtiz berea. Auki ETV baten, Salafiestasa. Uine kuskuluk! Toma! Bueno, kontuatu beha jatu gehala bukarara. Ja, nola? Neto gatze gaton. Gainezka? Bai, hoxe pasatzea, norbera goxo daunean, seitun pasatzea da. Eta patxartartian, ondi azkarra. Boira, hola, parranda juna horreti saioi bukera, eman berko jau ba. Agur esateko orduan jasku, bakixue datorren astin. Hoxe, menongo lau astero moduan. Ondo pasa! Aio, eta ez du txikin, Gaur sortzi arte, guazemak! Tokiko zalantza argiketa zerbitua. Zein da zuen zalantza? Derrapen. Hain guztat, ba. Argi izango dizut. Uztai, zirgil edo zirrindola baizik. Hai! Kaka, hostia. Bueno, aizue, errespetu pixkat, Flipo. Barkatu ja, Xavier, barkatu ja. Ezin dit baina... Lasai. Esparragon. Una nana bera jutek. Dere bera eta